Zur eta lur geratu nintzen, zure jarrera aldaketaren aurrean. Zertara zetorren orain urkabilurraren aukatzea, ni hartara eramaten mainbeste neke hartu ondoren, zein bide bihurri pasatu ote zitzaizun burutik, berriro ere esandakoa jatera behartu nahi zenuen batxisto bera, ni bezalako arlote bati, adarra joz aitu behar alzenituen egun hartako kemenak? Ez, bazegoen zerbait berezia mudantza hartan, batxisto berak antzematen etzuena. Luzaz egon zinen isilik, burutik pasatu berri zitzaizuna hausnartzen? Zain, batxisto bera nondik aterako? Dena den, berriro hitz egin zenuenean, bapo gozatu zinen nire harriduraz esan zenidanean. Pinportak edo beldurak edo dena delakoak, izurriarenak zituen zalantzarik gabe. Bapo batxiz, itzuli zaik baronet abia puntura. Eta orain ez duk jakingo zer egin, nola honik atera trantzetik. Ez dakiketa baronetek zer nahi duen, ez dakiketa nora doan. Ez dakik ezer batxiz. Zergatik aria izain ezte betea. Itzalpean zegoen aretoa. Eguzkia ordurako jaztena izia baitzen. Aretoan ordea, sekulakoa zen beroa. Eguzkiak bete-betean joko bailuen. Nik ezer esaten ez nizula ikusirik, oraingoan zakar errepikatu zenuen. Izurriarenak zirela esan diat. Izurriarenak ziren, baronet, segitu nion, nora eraman behar ninduen esnekien zure jardunari. Desesterra zuan hildakoa.